Arratsalde on danoi, Juanjo Kabin etorri asko, bera donostiarra dago, eta Nafarroako Unibertsitatearen lizentzia zen, industri ingenieria bezala, eta batez be, espezializa zen, prospektiba analisi eta plangintza estrategikoan. Gaur egon hori prospektiba estrategikoa bezala. Aipatu birau, berai interesategakola asko beti, non garapen jasangarri bat lortzeko eukibideuna, bai duda gatazkakia preparata gazen edo ez. Eta, batxe aipatu birau, hemen prospektiba estrategikun, batzen da dela, metodologia bat aplikatzen da dela, non iraunkortasuna, berrikuntzi eta lehiakortasun estrategiku kombinatzen da dena. Aipatu birau batxe kolabora dela, Sustainable World Prospective Institutuaz, hau da, instituto garapen jasangarri bat lortzeko. Aipatu birau batxe ez bakarrik ikerlarixe, ez bakarrik analisti. Batxe hainbat txarra divulgatibo baina dela, bai, eta batxe liburu publikatzu zela. Adibidez, bi izan diz oso oinarrizko liburu prospektiba estrategikun. Eta ez bakarrik hori, batxe novelista bat duela. Dagazu, paperin ipinitxe, amaieran, beran hainbat novela. Bueno, eta bera, novelaz aparte, etorri asko norbatxea, etorkizunei buruz. Zehazki, gure atea jotzen ari den mundua. Eta horretarako ez gara ia prestatzen ari. Orduan, Juanjo, nahizunen, zeutzat, ez da nahizu. Bueno, eskerrik asko, urte asko dara mazkidala kanpoan bizitzen. Baina bide euskalduna esango naiz eta nera malurra dut. Baina iparagoren kanpoari, ezta? Gazte-gaztetatik, erretik kanpora. Baina behatzat du zuaz Euskal Herrira. Eta espero dut, datorren urtean berriro honean bizitzen hasi gana izala. Nire familia bat hemen, denak euskalduna dira, eta nire zegoen etortzen nintzen, baina badakizue, zenbat aldiz, behintzen naiz, honintza etortzeko, baina azkenean problema bat sortzen da. Nire sortu nintzen enpresa batzuk ezagutu dituzue, bata zen eluar, ezagutzen duzue, hor 5 lagun ingenieritza bukatuta gero, erabaki genuen, Suárez jaunak esan zuen, bueno, euskara sekula santan ez da izango hizkuntz moderno bat, zeren eta matematikaz, fizika eta kimikaz, ez bai dute ezer ez. Baina, hor 5 lagun, gure karola bukatu, eta gure gure bueno, zerbait egin dugu, eta hor batu ginen, batzuk gero, beste batzuk 5 urte, zer kobratu gabe, lehenengo urratzak eginez. Hori leheno posible zen, oain ez hainbeste. Baina eta guztiz ere, gaur egun horrek bere frutua eman ditu. Eta baita bigarren enpresa izan zen Prospetiker. Ni sortu nuen enpresa bat, nolabait etorkizuna begiratzeko, ikusteko, eta horrez horretik gure etorkizuna prestatzeko. Garai baten, nire batzen naiz, nire altza Bizkaitzarra zen. Barrika, Bakio, Portugalete, bera itsasgizona. Eta ama aldetikan beste aldekoa, Donibane Garazi. Eta orduan ni tartean. Eta tartean da Donostiarrito bihurtu nintzen. Maez nire ostearra, Baina, bueno, anjaio eta familia ez daukat, zerbait Zumaia badaukat, baina besterik ez. Eta bete ere naiz gehiago Bizkaiat, eta zezanik ez, nire 95 urte ditut. Horrek esan nahi du nire garaian erreala bigarren kategorian zegoela. Orduan, gu atletiko aldekoa. Eta hortaz, bai gara txaketa sekulan ez dugula aldatzen. Ni beti atletiko aldekoa izango naiz. Eta nire zimala bentzat traidorena izan dira. Bueno, kontatu behar zuet zer den prospektiba eta estrategia.
Nik karrera bukatu eta gero hasi nintzen lanean eta konturatzen nintzen ni ingeniero bezala sekularren nola egingo. Niretzat importante garrantzitsuna zen etorkizuna prestatzea. Teknologia oso garrantzitsua da, baina azkenean pentsatu behar dugula, gizatua gara, gu sortu behar dugula etorkizunan alden honena. Eta hortaz, bakoitzak jarri behar du mai gainean zerbait hori lortzeko, hori gauzatzeko. Eta horren, esplikatuko izan zer da prospektiba. Prospektiba da aurretik ikustea etorkizuna. Estrategia da gauzak gauzatzea. Prospektiba da latinetik datorren eta estrategia grekotik. Dala ekintza hain zuzen. Orain militarrak zer egin behar duten gatazka edo gula irabazteko. Hori da estrategia. Nola bai aztertu genuen euskaldunak, antziniko euskaldunak, beti epe luzea begiratzen zuten. Eta horregatik bazero bat eraiki baino leheno, ikusten zen zer nolako harriak, nola jarriko dugu, arantza, hemen muinola dagoela, agian hemen hobeto, baina iturririk ez dugu, eta orduan egiten zen poliki. Aurretik egin baino leheno, pentsatzen zen. Baina gure munduan hori ez da gertatzen. Epe motzez bizitzen geha. Eta zer gertatzen da? Beti berandu. Eta gero eta berandu abizten egea arazoak sortzen direnean. Beti horrela. Estrategia mota askotakoa dagoela. Estrategia dagoela hemen aplikatzen dela ondo, zoritzarrez, da estrategia reaktiboa. Hain zuzen, zuhitzaileak egiten dutena. Zua piztu eta gero, zuhitzailea juten dela eta estaltzeko. Baina gero eta berandu bazela. Eta gero ez dakago botoi bat sakatzeko eta gauza konpontzeko, ez hori egin. Arrezarretik prestatu behar dugula. Baina gaur egun daukago arazo asko. Hezkuntza mailaz. Gaur egun zertarako unibertsitateak. Beren bezala ze. Ez da ikasten ondo. Eta gaina ez dute beharrak betetzen. Orduan, gure dugu jende prestatu behar dugu. Gaurko irakaskuntza, horrekin behar dugula, erantzuteko beharko beharrei. Orduan, hor badago distopia, badago distantzia. Eta hortarako pentsatu behar dugu, zer nolako beharrak izango dute egunik 15-20 urtetara enpresek, gure prestatzeko zer motila, nesken motilak ikaste-gazte gara bertekin. Eta orduan dominatik behar dute, zer nolako munduakin topatuko dira, horako formazio sakona eta ona. Hori da, koherentzia, formazion, empleo. Hori zena erresunetan aplikatzen dara. Hori proposatu genuen oan dela 10 urte olako lantxoa egitea, eta esan ziguten Eusko Jaurlaritzan ez zuela zentzurik. Nahiko zeukaten. Baina gara ze gertatzen da. Esan zuten ezetz. Baina gaur ikusten dagoena ez daukagula zenbat ofizioak. Baina gaur zu zerbait konpondu etxean, ez daudela. Zergatik. Aurrezarretik pentsatu ez dugulako. Alperri da, hori euskeraz leheno antzineko esaldi bada, alperri dala ura pasata gero presa egitea. Gu aurrez-aurretik prestatu egin behar dugula. Eta hori egin daiteke beste erresumak egiten dutelako. Alemanien egiten da. Israelen egiten da. Kanadan egiten dala. Japoian egiten da. Txinan ere bai. Tamen ez. Beti egunez egun bizitzen gehalako eta gero zer gertatzen da, gero konpondu, zuzendu, egokitu behar dugunean, hor daude interesa pila.
eta ja ezin daitekela. Ezer konpondu. Gaina beste gauza, datorren mundua izango dala oso grabea denentzat, baina ja hasi dala. Gure krisia da multikrisiak. Gu aro baten bukaeran bizitzen naigea. Kapitalismoak da on bezala ja gehiago ez du ematen. Ezin daitekela. Gure sistema da piramide bat. Irabasteko diru pila batzuk galdu behar dutela edo pobreziaz bizi. Honek ematen du hainbeste. Gure lurrak, gure planetak ematen du hainbeste. Eta gastatzenak ea 1,8. Horrek esan nahi du, zerbait egiten nahi gehala. Baina ez da hori bakarrik. Baitare gertatzen dena da, zer nolako banaketa daukagu gure munduan. Guk egiten duguna da aztertu zer nolako problema daudela sistema baten, aztertzen dugu zer nolako faktore dira hor eragiten dutenak, eta segun evoluzio nolako beran sortuko da eszenatoki bat edo bestea. Eta eszenatokia ez da argazki fijo, tinko bat. Dala bidea. Frantzeseraz, szenario, esan nahi du gidoia. Orduan da bidea. Aruntza joateko, horako eszenatokia lortzeko olako bidea jarraitu behar dugu. Hori egin daiteke aurrera eta baitare atzea. Guk zelako nobeletan, aztertzen du historia. Zeren euskaldunetaz gezur pila bota dira. Eta erreza da, arkitzea non dauden. Ez da, espainolak egiten dutena nahi duena, baina beti saiatzen dirala esateko baitare hori izan gehala. Historia ez da gure munduan erakutsi diguten bezala, Historia guztiak gezurra dira. Baitare, atzera begiratzen badugula, zer dira historiak? Historia dira errelatoak. Kontakizunak. Baina bakoitzak nahi dula nolabai, bere interesen moldatu eta egokitu. Horregatikan, gu esaten badugu Espainiako historia dala Gaztela Erreinuko historia. Nola konkistatu indun besteak eta azkenean sortu. Baina baita ere Frantzisen Erreinua zen oso txikia ziren. Borgoña baino txikiago, eta Bretaña bat txikiago, eta Akitaniako baino txikiago. Baina irabazi zitun, eta Frantzia sortu zuen. Berdina Ingalaterran. Azkenean, konkistatu egin zuten Gales, Eskozia eta Irlanda. Eta orduan sortu bira historiak. Etorkizunei begiraz, baitare pentsatuen behar dugula guk zer egin. Euskaldunok ez gaude ez gaizki, edo bestea bezain gaizki noski, baina ez hainbeste. Gu niretar hortaz oso itxaropentsua naiz. Ni pentsatzen dut baikorra izan behar dugula. Beste gauza da optimista eta pesimista. Optimista eta pesimista izateko ez duzu egin behar ezerrez. Besteak egingo dute. Baina baikorra da, gu saiatuko gea gure buruaren jabe izateko. Eta hori da gure arazoa. Nola lortuko dugu gure buruaren jabe izatea multikrisis handia izugarria aurrean daukagun bitartean. Nola? Baldakizue zein da gure mehatxu handiena. Aldaketa klimatikoa. Ez da txorakeri bat, ni horretaz ari naren izania. Badakizue, eta hori Bloomberg egin du, baina beste unibertsitateak eta ikerketa zentroak mundu osoan garbi dakete zientifikoak ze gertatzen da. Eta badakite itzuli gabeko puntu 28 bat aurreratu egin dugula. Ja ez dago atzera joateko posibilitatea.
Azkenean botatzen duguna, anhidrokarboniko hori, juten dala, baina hor gehatzen da, eguratzen, 500 urte. Ordan gure egin dugu. Hasieran, esaten zen, hemen aldaketa klimatikoen kontra borrokatu egin behar dugula. Baina hori izan zen, orain dela 70 urte. Pasada. Gero esan zuten, gutxiestu egin behar dugula, mitigatu, baina hori izan zen, orain dela 40 urte. Orain zer egin dezakegun? Pairatu. Ondorioak pairatu. Sufritu egin behar dugula. Guztio dela, resilientzia lortzen badugu, eta hori da konzeptu mekaniko bat, fizikakuna, gul nolabait iraungo dugula. Denak ez, baina gehiengoa bai. Eta hori dala egin behar duguna. Zeren beste aldetikan, hemen ja laga indute saio guztiak aldaketa klimatikoen kontra zerbait egiteko. Gezurra da. Dena gezurra da. Urtero errekorra guk emisio isuri aldetikan, urtero, gero eta gehiago. Esaten dute, zenbat urte dela maskite, esan ez aldaketa klimatikona? Gezurra. Euskal Herrian, adibide bat. Eta hori da penagarria eta lotza ematen di, zer eroi bate kanpoan arpegira botanin. Zidan. Baldakizu zein da erregio, da nutz 3, ez dakit nola esaten da hori. Hori da, Europan nola bai lurraldeak zatituta daudela eta nutz. Nutz dagoela Euskal Autonomi Erkidegoa. Zein da kutsadura gehiago botatzen duena eguretara. Euskal Autonomi Erkidegoa. Zue badakizue energia, esate dako hitz egiten dugunean, daude energia primarioa. Zein da? 3 mota. Energia berriztagarriak, bigarrena, energia fosila, eta 3. Energia nuklearra. Bigarren mailako energia, hor dago elektrizitatea, energia elektrikoa. 3. mailako energia, hor dago hidrogeno. Hemen egiten nahi gea zenbat gauzak, pentsatuz, nolabai biziko gehala lehen bezala ze, eta asmatzen nahi da, gezurra kontatzen nahi dira leko guztietan, iruzurra dira. Esaterako, hemen guk konsumitzen dugun energia, 82 energia horren iturria, sormena, fosil da. Ez daukagu gu energia berriztagarriak. Eta da, arrazoi askotakotik. Baina hemen baitare badago, nik esaten deten bezala, barkatu, baina badaudela ekofascista gero bai. Impacto visuala, zer esan nahi du horrek. Diruenez, Gipuzkoan ez dago ezerrez berriztagarria, ezerrez. Eta nik gogoratzen naiz, aspaldi esaten zela, olako parkea eloliko, ez da pentsatu erez. Baina gauza bada, galdera ez da ze jantzia eraman dugu igandean. Bezi zertaz jango dugu. Eta hor, helarora iritzi gea, hala pentsatzen dut.
Baina dirudienez hori ez. Inpakto bizuala izan da akatz edo importantena olako ekimenak ez bultzatzeko. Gezurra dirudi. Ni ados nago, diskutitu egin behar dala, eztabaidatu egin behar dala, zeinek eramaten zuen hori erabaziak. Oligopolioak edo herrilla, hau solan bezalaze. Hori posible da, gaur egon posible dala komunak edo komunitate energetikoak eta herri mailaz egiten dela. Ni badaukat, esatako. Eta ez dut ezen ordaintzen. 3 urtetan ordaindu du dena, eta gaur Parisen daukati energia debalde. Baina hori leku askotan. Hemen ez dagola komunitaterik. Gu daukagu arazo larri bat horretaz. Eta arazo larria daukagula, zeren gu nola arraio egingo dugu, prestatuko dugu gure etorkizuna, baldin eta hor daukagu ebe da ente basko de hidrokarburos, Ze gertatzen da, non galdu dugu dena. Niko gogoratzen nahi Azua jaunak planteatu zunean Euskal Herria izango zela soberanoa energiaz. Eta planteatu zuen gaza. Niko gogoratzen naiz, kanpoan bizi nintzela, baina etorri nintzen, kontrakoa nintzelako. Eta lagun batzuk esan zidate mesedez joateko. Hor planteatu zuen, gazan bidez, gu gai izango ginakela, ekoizteko behar genitun elektrizitate guztiak eta berotasuna eta bar. Zuedak iztuten bezala centrales de ciclo combinado delakoiek 25 urterako kalkulatzen dela amortizazioa. Nik galdetu nion Azua jaunari, hemendik 25 urtetara zer nolako prezio gaso horrek esango du. Berdina. Gailentasuna nolako dan politikoen artean, Nik esan nion, hori gezurra da, eta ez dakizu. Baina gauza badak garbi dagola. Berriztagarriak, haizea eta eguzkien kostea, 0 izango dela, oain eta hemendik 25 urtera. Eta hori gertatu da, guk ez dakagu ezerrez. Ezerrez, bakarri gai izaten gea ekoizteko 107. Gero, nola kanpotik ekartzen dugun baitare energi berriztagarriak 110, baina gurea 107 bakarrik. Orduan, hor daukagu kriston problema nabai dugu gure buruaren jabe izatea. Zeren, ni aspertuta nago, esaten danen hori da gaina iruzurra. Gure subirotasuna, gure buruaren jabe izateko edo jabegotasuna, baina hori da azkenean poesia. Poesia. Hori da txoriz eta lorez hitz egitea. Non behar dugula gure subirotasuna? 4 gauzetan. Baldakizue ze faktore eragiten gehiago inflazio izateko? Energia eta elikadura. Elikadura baldakizu nondik zenbat importatzen nahi geha? 196. Orduan, gu irabaz dezakegu kristona, diru pila, baina gure erosteko gaitasuna gero eta gutxio. Zer bestea jarriko dutela nahi duten presioa. Gaina, beste problema daukagula. Gaur egun ez dago free market edo merkatu librea. Dena dira oligopolioak. Eta haiek kontrolatzen dute, azken inflazioa zergatik izan dan. Eskaera gehiegi zegolako? Ez. Enpresak esan zutelako altxatu egin behar dugu gure moskina, no? Esaten da?
Hoize, eta arroan presio altzau. Gero esan zuten Ukraniako gerra dela eta hori gezurra. Urte bete leheno, ja hasi ziren. Eta hori da, gaur egon kapitalismo daukan problema. Kapitalismo eta batez ere, estatu batuak. Estatu batuetan, dakaten hor, pensioa dirala ez publikoz direnak. Plan de pensiones. Baina dena porrota da. Orduan zer egin behar duten dirua ateratzeko, bestela porrota, kriston porrota izango litzake estatu batuetan. Zaharrak, olako privatizazioa egin dutena, ez dute kobratzeko. Zeren ja dena gastatu egin dutela inflaziokin. Zer egin dute? Sistema bat, hain zuzen, nolabait, inbertitzen baldin badute olako pensio funtsuak, ateratzeko korrituak 130 baino gehiago. Zuek gaitu duzue Jarrok? Jarrok da enpresa finanziare bat, horrek daukala inbertitzeko 14.000 milioi. Bilioi. Ez, 14 bilioi, hobesanik. Eta uste dut, oain 16 izango dala. Baina, pentsa ezazue, ze diru da hori? Espainiako da 1 eta piko. Frantzi bira ez da iristen. Orduan, hartzen badugu Alemania, Inglaterra, Frantzia, Italia eta Espainia, ez dira iristen olako fondoa izateko. Hor zeine jartzen duten pentsiozko fondoak o funtsak, antxe. Non inbertitzen nahi dira? Espainia da txollo bat, IBEX 35 kontrolatzen dutela goiti bera. Iberdrola, inversore handiena da Jarrok. Baina baita ere daukagu, etxe bizitzetan, zeintzu sartzen nahi dira, eta zergatik horrentz dijoa, hor sartuta daudelako. Hori da monetarización, financiarización, turistificación, horrek esan nahi du. Baldakizu zer dan? Gutizia, avarizia. Gaur egun, zein da gure kapitalismoan motorra. Gutizia. Ni goratzen naiz, zer nik ingeniero ikasi nuen, baina gero, nola, kanpora jo nintzen behartua, eta orduan bide batez, lobainan ikasi barru zerbait. Eta bestela diruarik ez genuen, eta ekonomikaz ikastela zinitzen. Eta nik goratzen naiz, antxe, benefizio industrial zela hori da keynesenismo, 19. Zaten zen horren gainetik zela usura, gutizia. Gaur egun desagertu dala. Eta Friedman, hori izan zen, nola bai, asmatu zuen holakoa, Chicago Boys eta horiek, egin zutena zen lege bat, gure kapitalismoan. El máximo beneficio para el accionista. Ez da gutxi, ez, el máximo. Tarduan, badokate koples, da sistema bat inbertitzeko etortzen direla, enpresak hartzen dutela, baina baldintza zein zubira, sartzen dire dirua, 20 hilabeten bataz bestekoa hori amortizatu behar dute sartutako dirua. Eta gero geratzen dira, ez dakiz emat urte, kobratzen 130, 40 eta kitxo. Horregatik inflazio sortzen nahi da. Dala, sistema oligopoliko, hori garbi ikusten da, Estado Espainolen gertatzen da. Hidroelektrika, energia hidroelektrika. Hor daude, bakar 3 aktoreak, Naturgy, Iberdrola
Eta hirugarrena da, hori, Endesa, kontrolatzen dutela 180. Egiten dute horrela, tiki-tiki, eta altzatu eta kitxo. Eta hori gertatzen da baitare elikaduraz. Egin dezakete. Por cierto, baitare trampa, erosi dugu, oain dela denbora gutxi, erosi du, bueno, salsa al pil-pil gustatzen zait, eta ja ez da ateratzen, kontu zibili, hori bakin, horrek esan nahi du hor girasol sartzen dutela. Esaten dizue, zer hori, eran jeun gertatu zitzaidan. Eta aldatu olioa, eta bai, ateratzen da. Bueno, orduan, ikusten duzuen bezala ze, gu daukagu arazo larrilla. Arazo larrilla dala, gu daukagun sistema ekonomiko oso irikia dala eta ez dago batere autozentratuta. Behar dugula eta horregatik arazo handirik ez dugu izango behintzat bizitzeko, baldin eta mantentzen dugu lau subiranotasuna. Lau. Bata da etxe bizitza. Behitu, Euskaldunek beti oain bagera izan dela aintzineko euskalduna zirelako, eta horien eskergo hemen gaudela. Gure gurasoak, gure atxonamonak, eta beste arbasoak ere bai. Eta hemen gaude. Baina beti izan dela belaunen arteko solidaritate bat, elkartasun bat, kolaborazio bat. Oain ez? Moztu da. Gure bilobak edo seme-alabak zer nolako etorkizuna beltza daukaten. Ezin dute eskondu, ezin dute familia izan, nire alaba gaztenak esan dit, aita, edo diruz laguntzen badiazu, bestela bilobari gabekatuko zea. Eta egia dala. Egia dala. Ez da erreza. Batek nahi badu bi seme-alabak izan, bi. Leheno, nigo atzena, guzei ginen, eta nera aitak lan egiten zuen bakarrik, eta bizitzen ginela, baina gaur egunez. Lan egin behar da bile, eta hausta. Eta batek galtzen badu lana, izurrai. Olako etorkizuna oso beltza da. Itxaropenik gabe. Eta hori guk egin dugu, zergatik politikoak ustelduta daudelako goitik bera. Hori ez da gertatzen, jaja. Hori badakite zer egiten dute. Eta bosta jola zaie. Ezin dezakegu pentsatu, gaur zergatik ez dugun etxe nahikoa alkilatzeko edozin gazteentzat. Bitu, bidaiatzen zea hortikan eta ikusten baduzu beste munduak, ikusten duzu, besteak ez dira gu baino pizkorragoak. Ez? Ez dira? Ez dira? Eta zergatik, Bienara joten baseate, badago lege bat, horrek esaten duela etxe bizitza ezin daitekela izan bere alkilerra, persona ez media, hori trampa bada, moda zeintzuk dira gehienak zema kobratzen dutela, eta ardoan hartzen da, zergatik ezin daitekela eren bat izan behar dela zure soldatena. Hemen hori imposible da. Zergatik. Eta hori baitare daukate zenbat Alemaniako landerretan. Hori Baden-Württemberg, zutako hor badaukatela. Hori jatorria oso sozialista daukaten ere. Hitlerrek akatuzun hango landerrekoa jende asko. Bueno, baina horiek daukatela gauza bat. Udaletxeak, dira diputazio bezala probintziak, eta hiriak
eskatzen dutela, han badaudela aurrizki kutxak. Hemen galdu indugula, ja ez dakogu, baina han bai. Eta orduan, eta baita ere daukate bankuak. Udaletxeak eskatzen du dirua. Eraikitzeko ez dakiz zenbat etxea, beharrak, aztertzen dira, estudio bat, behar dugula hainbeste. Gaina han gehiena dira alkilerrez. Hemen etxea erostea zenbat aldiz absurdo dala. Edo kanpora juten zehala, edo zuena bakarra bizi bada, 40 metro karratukin nahiko. Ja, eskontze basea edo bikote batekin bizi basea, orduan, demagun 70. Ja, familiakin azten basea, bat, bi, eta orduan, 120, depende, eta aitona mona etortzen bada, orduan gehiago. Baina gero bakarrik gatzetzeala. Ni badakit hori zer dan. Alarguna geratu nintzen. Eta badakit zer dan, demoraren poderioz, bestea juntziren, eta ni geratu nintzen bakarrik. Eta ja, txoratzeko asmorik ez dukar eta aldegin du. Baina, esan nahi dut, etxe bizitza behar dugula, segun, nola gauden, eta zertarako eduki behar duzu 200 metroko karratuen etxe bizitza, zu bakarrik. Hori berotzeko, horretzak badakizet, bakardadea. Azkenean, han egin zuten, honena zela alkilatzea. Baina nola? Etxe bizitza garestia dira. Baina hori sistema kapitalista batean, baina bizi geran bezala ze. Zergatik ez dugu amortizatzeko aroa edo periodoa jartzen ziklo vital. Bizitza zikloa. Hain zuzen, 100 urte. Pentsazazue amortizatzeko. Zu montatzen duzu sistema bat, udaletxean, ni hori egin dezakezue, ez da zaila pentsatzeko nola dan. Montatzen duzu, kalkulatzen duzu zenbat, eta esaten duzu, hor ateratzen dela, ni adibide bezala jarriko dut, baldin badira hemen, Donostian zeren oain duela 4 hilabete kalkulo egin nun, 1.400 alkilerra, 110 metro karratun zea etxia, ateratzen da 180. Geizten da, ez da. Zera amortizazioa badakizu zer dan. Eta arduan, jendeak ordaintzen du alkilerra, kostatzen da nama pizka gehiago espada, hori mantenimendu egin behar dala, etxea mantentzen dira, servizio bat sortzen dala, 4 urteka bakar alkilatu baitekela, zeren baldintzak ez dira berdinak, eta zu egokitzen duzu, eta bar, eta orduan badagola denentzat. Hori hemen egin ziteken. Zergatik ez daukagun olakoa. Zer egiten dute gure politikoak? Jaulekoa berotu. Bidaiatu inbar da, peixkat. Ikusi, makusi zer dagon kanpoan. Edo bestela galdetu dakigunei. Ez, hori egin daitekela. Eta ez badute zer egiten, horrek esan nahi du, ergelak direla. Edo ajola gabe. Ez dakit zer izango da okerrena. Baina egin daitekela. Orduan, dena konpondu bezakegu. Baita ere elikadura. Badago proiektu eta programak, oain gero eta gutxio, bazegola, segurazko entzun duzue, baratzatik maira. Ez duzu entzun hori? Programa oso polita. Hori da berriro montatzea hemen merkatua. Eta orduan zer egiten da? Egiten dana da, hain zuzen lurra. Gaur egun daukagun baserriak gehiena dira bilak. Eta baina lurra badokate. Orduan bankoak egin beharko dira, lur bankoak. Eta zemakaletarrak, prese egongo lirake, zeren gaur egun daukagun teknologia soinarriturik, gai izaten gea ekoizteko nahi dezutena. Eta merke, esateko kultibo hidroponikoak. Hori zerabiltzen dela edozin lantegi zarra. Hor, deitzen dute brownfield,
badaudela zenbat industrialdea, zarra direla. Olako egiten dirala. Hartzen direla, azkenian egin behar dugula gure klima. Eta gure klima egiten da oso erreza. Energi berriztagarriak, gero jartzen dirala isolamendu termikoak, eta ekoizten dugu. Eta hor dakogu baratza. Letxua ekoizten da 18 egunean. Gaina, landare lan egiten ari dira, gau eta gut. Zeren lamparak, argilak, dira beste alet. Eta arruan, daukazu, usta izugarria. Baina horrek zezan nahi du. Hortarako behar dugu eskolak. Garai baten euki genuen eskola armeria eta bestea lekutan, oain behar dugu olakoak, edo importatu beste lekutan daudela, Frantzia badaude nahikonak. Eta baita ere, ni ikusitakoa, Eslovenian. Orduan, Suizan ere. Suizan, badakizue, zer nolako estaldura tasa daukan. Elikadura aldetikan. Internetet daukazue. 160. 104. Bueno, Nafarroak enduta eta iparralde, baina 104. Eta guztio dela, politikoak ez dutela ezer egin. Orduan, horretaz hasi behar dugula. Baina badoela proiektu baiko bagenu, hori 10 urtetan aterako genuke aurrera. Gaina, lanpostu asko sortzen dira, oso polita dela, ja nekazaritza ez da nekatzeko. Hori zeritzen dira, eta hemen daukate dela. Eta ekoiztu daiteke nahi desunaina, frutalak eta vegetalak. Gero egia dela, arazo badaukagula, haragi sale direnak. Horiek, ekizue. Ezin da. Behar dugula lurralde, lurzoro asko. Orduan hori noizean behin. Baina arañagin, akuakulturaz egin daitekela. Eta beste balekutan egiten dutela. Oain Laizter bizugoa, baita ere akuakultura lortuko da. Oain, zeren horrek badu problema bat sortzeko obuloak eta hori atmosfera uste dut okerrez banago 40 metro urazpien. Baina, hori baukagu hemen leku bat oso polita, hori Lemoniz, hor dago eta hartze. Baina, en fin, sartuko gea, orduan daukagu bi, etxea, daukagula etxe bizitza, hortaz subiruntasuna. Bigarrena, behar dugula, baitare elikaduraz. Ura. Urik ez daukagu, eta datorrena ikusiko duzu. Gaina beste gauza, problema badaukagula, gu urtero beharko dugula leku guztietan, ureztatu egin behar dugula. Eta horrek suposatzen du, ura auki behar dugula, eta ez daukagu. Gipuzkoan, ni Siadeko nengola, han enkargatu ziguten diputaziokoak estudio bat horretaz Franco hilda gero. 78an, Siadeko nengoela orduan. Ni lantxo bat egin nuen hemen, ere. Goratzen zeate, batzuk goratuko zeate, eredu linguistikotaz. A, eredu, B, eta, atera zen. Eta nahiko polita, eta geroztik, behintu zemaitzak. Gauza berdinak gertatzen da oain urakin. Han egin genuen estudioa, prospektiba aplikatuz, eta ikusi egun beharrezko zela pilatzea, metatzea. Eta orduan, horregatik, Gipuzkoan, badaude eskualde guztietan bere urtegia. Baina Bizkaian ez. Bizkaian, ni familia badaukat eta uda honetan izan nintzen ean. Ean, ura, ez du balio esertarako udan. Ustelduta dagoela, kontaminatuta. Akuiferoak ez du gehiago ematen. Eta orduan, gauza bada ez dela edatekoa.
Baina, zuk aldatzeko ere ez, Eta hor dago problema. Eta gero eta gehiago. Eta oraindik okerez banago eta hala irudi, Bizkaiko Foru Aldundian, ez dute olako planik izaten, urtegia eskualde bakoitza izateko. Zuek behar duzue hemen urtegi bat izateko, arrasaten bezala Urkulu edo Eibarren, beharrezko dala. Ez dakigu, hemen gauzak aldatzen ari dira, eta gaina esango dizuet, ikasketa gehienak zientifikoak esaten dute Pirineotan, Oinamenditan, hemendik 60 urtetara, 7 gradu gora. 7. Eta gaina nahi eta ez, azkenean, gu daukagu Marruekosek zeuzkan klima, oain dela 15 urte. Oie, gero eta okerro, ja urik ez daukatela, ez dakiz ere igote, bialduko gote Marroki guztia, baina benetan esaten dizuet. Hortaz, guk daukagu problema, gu baitare olako arazo daukagula. Eta ez bakarrik Araba eta Nafarroan, Erriberan. Ez, osoan. Zeren gerta daiteke, zu aldatzen baduzu, ez dakit, eguzkilorea, ez baduzu apirilan edo otzailan beharrezko den urila, izurratzen dare bai. Katalunian gertatzen nahi da, garbi. Hango baserritarrek ez dakite zerekin. Zeren galtzen dute, zeren gauzak, naturak aldatzen nahi dela izugarria. Eta gauza bat esango dizuet. Hori da lehengo jakintzuak esaten zutena. Jainkoak beti barkatzen du. Gizatiak noizean behin. Baina naturak sekulan ez du barkatzen. Sekulan ez. Orduan egiten duguna, olako egintza, halako ordaina. Eta horregatik prestatu behar dugu lehen bai lehen. Eta azkenean, ura, energia. Energia behar dugu, energia berriztagarriak. Eta horregatikan ni pentsatzen dut hemen enpresa elektriko publiko bat sortu behar dugula lehen bai lehen. Katalunian nik beste batzukin, baina ni zuzendu nun, egin genuen Proencat 2050 urtean. Ja aprobatu dutela, eta, bueno, badakizue zenbat lurralde behar dugula energi berriztagarria leku guztietan gu nahi dugun aina ekoizteko, gure beharra diren arabera, zenbat. Hemen gezur pila esaten nahi da, eta jende hitz egiten du gezurrak esaten. 103. Gu ezin dezakegu erabili gure lurraldeko 103 energi berriztagarriak izateko. Eske, olako problema da, baldakizu da, jendea ez duela hitz egiten. Hemen agintzen du Petronorrek. Eta Josu Jon, imaz. Hala da. Eta arduan hori gertatzen da. Alderdi politikoak ez dakiz ze zirkuito baten bidez sartzen direla, eta azkenean hemen agintzen dute bakarri enpresak. Baina gizarte guztietan, beitu, egunkariak, gehienak, edo denak, porrota egin dute. Zeintzuk ordaintzen dute porrota? Enpresak eta gobernuak. Orduan hori manipulatuta daude goiti bera. Zu esan dekezu nahi dezunaina, baina ez baduzu mikrofonoa edo kamera, ez ea asistitzen. Eta manipulatzen da denak. Bai eskertiarrak, bai eskumotarrak. Denak. Eta zentrokoak. Hori gezurra dirudi. Ez daukago periodiko, ez dakit, orekatua. Baina ez bakarri ben, leku guztietan.
Ni bakarri ezagutzen dut periodiko bat irakur daitekela Europan. The Guardian. Baina zer egin dutela? Publikoekin eta erosten dutenakin, enpresa bat sortu. Eta ideia oso polita dela. Gero beste gauza ere. Hemendik aurrea, ezin daitekela pentsatu gauza publiko esaten denean, publiko izan behar dela. Ni Israelen ikasi nun gauza bat oso importantea. Han, konstituzioan esaten dute, hezkuntza, osasuna, eta eze bizitza, ezin daitekela negozio bat izan. Egin zuten, lenguak, baina egin zuten eta mantentzen da. Ez dago osasun aldetik pribaturik ezarrez. Baina badaudela ez dira publikoak. Batzuk bai, guneazko direna, zentralak. Baina besteak, han lau osakidetza daude. Hoien artean, lehiakortasun aldetik zerbait egiteko. Zergatik, badakigu publiko banez, publikoa ez da funtzionatzen. Hemen ez dugu ezer esaten, baina ni aspaldi idatzi nun artikulutxo bat horretaz, zeren, gogoratzen zerate 1980 urtetan zenbat langabezia eduki genuen hemen, ez da? 125. Eta oso polita zela, zeren hor ziren lau izkinetan jolasten gogoratzen zeraten olako zen. Lau izkinak horrela eta bat erdilar eta hoize. Oso polita. Lehen sektorea, bigarrena eta hirugarrena eta funtzionarioak. Denak ateratzen ziren, baina funtzionarioak ez. Tenían la plaza. Eta hori dala. Eta ez dira langileko bezalakoak. Orduan, pentsatu inbar duguela baitare, hortaz badagola problema larria. Zer egiten nahi dagoen, eta garbi ikusten dugu, gu aprobetxatu genezaken dauzkagun teknologia nolabait aprobetxatzeko eta zenbat administratibo diren lanpostuak ezabatzeko, ez dala beharrezkoa. Zergatik joan behar dugun gauza, hori konputagailuz egin daitekela etxetik. Zenbat gauzak, badira udaletxe batzuk, daukatela bakar eguneko, leheno zeuzkatena eguneko 15 bakarrik. Baina sortu bira beste lanpostuak. Eta lanpostua sortu bira, zeren beharrak diferente dira. Ja ez dugu hainbeste jende behar administratiboki lan egiteko. Behar dugula laguntza, behar dugula sozialki mailaz, hezkuntza mailaz. Beste resumetan, badagola jendea, eta batzuk egiten dute debalde gratis eta amore, atzean gehatzen direnak, klase emateko, nolabait laguntzeko gure ikaslei denak ateratzeko ondo. Zeren zema gurasoak nahiko dakoatela lanian eta arroan eskolan, hemen han irikitzen da 8:00 eta izten da 9:00. Hemen egin duguna da 14-13 urtekoak etxera, nire gertatu zidan nire batekin. Eta nire emaztea zen zuzendaria Zumaiako ikastolakoena. Baina, zergatik egin behar dela, bai, baina gertatzen dena da, orduan zer egiten du 13 urteko neska edo mutil batek, etxean bakarrik. Pentsatu behar dugula, eskolak sortu zirela baldintza batekin, eta nagusiki Europan, baina baita ere estatu batuetan, gurasoak eramateko eskolara seme-alabak, baina baita ere irtetzerakoan hoien bila juteko. Horrek esan nahi du, han egon behar zirela, gurasoak lantegitan izaten ziren baino gehiago. Hori da, hezkuntza nola izan zen, eta baita ere hemen. Ni goatzen naiz, goizeko 8:00 sartzen ginela, eta ateratzen ginela arratsaldeko 7:00. Baina denetik egiten genuen. Badakigu gauzak aldatu birela. Baina badago elkar kolaborazioa
sozialki mailaz, badaude jende prest dagola laguntzeko ere bai. Ni horretaz esan nahi dut, publiko esaten danez, gero eta gehiago berpentsatu behar dugula datosten gizartea beste motako publikotasuna eduki behar dula. Eta ni pentsatzen dut, gobernuz kanpo enpresak, edo ONG, antzegoa, izan daitekela ere. Zenbat lekutan ja publiko ez da egiten dira ONG. Eta importante dela, horiek muzkinek ez dutela hartzen. Eta gaina presio ona. Eta badago lehiakortasuna. Zeren baitare horien artean konpetitzen nahi direla. Ondarroko udaletxekin ze kompetentzia du? Zeinekin? Monopolio. Baina izan daiteke zenbat zerbitzuak aparte eta ONG bezala ze lan egin. Eta horiek nolabai elkarlana, laguntza, voluntariadoa horren bidez lortu baiteke eta mobilizatu ere bai. Auzolana garai baten hala izan zen. Eta orain beste moduz izan behar dela. Oan ez da karretera batera ikitzeko, edo, baina bai zema zerbitzuak baita ere prestatzeko. Orduan, ura, etxe bizitza eta elikadura. Ikutu dut hau hain zuzen ikusteko nola baita ere mohitu behar dugu dirua leku batetik bestea. Eta orduan, hemen ez dela inbeste behar, baina hemen bai. Eta orduan nola azkenean ez dakogu derentzat dirua, orduan pentsatzen badugu nola egokitu. Eta azkena dala energia. Gu energia ezin dezakegu bi arrazoi askotegatik. Energia fosila da zikina. Eta gaina gure etorkizuna oso larria dalako, zeren eta ja azken estudioak esaten dutela, menden bukaeran izango dugula 2,6 grado gehiago. Horrekin ezin daiteke bizi. Ez dakit zuetariko batek ezagutzen du basamortua zer da. Benetan ezin daiteke bizi. Iparburuan ere ez. Baina hemen ezin daiteke bizi. Eta gaina euskaldunok ez gara gaude ohitutak. Orain dela denbora gutxi izan ginen Atxondon, eta han gezu dagoela restaurante oso famatua, mundu osoan, Etxeberria. Eta jarri zuten hotela, baina hor joan zeren jendia, aldegin zuela, zergate, beroa. Karo, hemen ez gaude ohitutak aire, bero pompa jartzeko, baina beste herrietan bai, eta hemen gero eta gehiago beharko dugu, ostutzeko eta berotzeko. Horrek suposatzen du, udan ere, konsumitu behar dugula, gero eta gehiago. Eta energia beharko dugu, gurea, zeren prezioa, peitu, Aragoien, badakizue zenbat energia berriztagarria erakitzen nahi dira. Baina, jasaten dute, zerga bat, impuesto bat jarri behar dutela, nola bai, paisaia, izurratzen nahi dela. Hoi maneiatzen dutela. Eta baitare, olako energia, baitare, prantzien beharrezko direla. Orduan, horrek suposatzen du, gu ordanduin beharko dugula, baitare, ezer ez dugulako. Baina gu gaigea eta ez da bat ere zaila, gu dena energi berriztagarria izateko. Badago bere problema teknikoak, baina gainditu daitezke. Hortarako behar dugula energia lineak edo handitzea eta azkarrak baitare eraikitzea. Eta baitare metatu behar dugu energia. Baina, egin daitekela, egiten badugu. Baina hori akordio baten bidez egin behar dela. Noski,
ez dala ona izango, baldin eta Iberdrola eta horiek hainbeste kobratzen dutela eta irabazia dutela, hori erabiltzea. Egin behar dugula hori aman komunez. Baina hori planteatu baitekela. Katalunian ja eraiki dutela gure kasurik egiten enpresa publiko bat. Eta ja kontrolatzen du 8%. Eta ja baditu planak. Poliki, emeki gauzak egiten dira. Eta hemen ere hori egin dezakegula. Ekarri dizuet, pasatuko dizuet, zeren hau da oparitxo bat, nik ematen dizutena, zeren ez da, hau da estudio sakon bat. Badakizu zeinek aplikatzen dutela prospektiba estrategika. Gaur lehen udalak egiten zuten, hemen. Baina ja, ez da gobernuak ez du egiten. Gu hizkuntz politika ez dako hau. Ez da ere etxe bizitza. Ez dako politikarik. Zeren hori peluzera egin beharko da. Aruntza eta gero aurretik hasi behar dugula. Bueno, aplikatzen dutela nagusiki enpresa multinazionala denak. Ne horregatik laganun lana, zeren azkenean nire klientea ziren. Ba, hoize, goi baiako enpresak. Eta baitare gobernuak. Badaude gobernu batzuk egiten dutela. Zoritzarrez hemen ez. Badakizue zergatik? Aitu alduzue behin esaera hori, arrio revuelto ganancia de pescadores? Hemen aplikatzen delako. Ez badago ezer mugatuta, hobe, zera guri, ondo etorriko segun, nahi dugunean aurreratzeko eta egiteko. Hori gertatzen da Gernikako hori Jaime. Bueno, zertarako balio dugu euskaldunok gure iraganaz arro egoteak, garaiz prestatzen ez bagara gure etorkizunaz ere arro egoteko. Hori da miarritz. Nora joan ez dakitenak, nekez bilatuko dute aldeko aizerik. Hori zuek marinela, zehatela, bintza badakizue hori garbi. Hori zenekak esan duzun, oain dela 2000 urte. Mondragon, Arrasate. Nola bermatu euskal zibilizazioaren bizi araupena egungo krisi sistemikoaren aurrean? Hortaz ez dugu hitz egin, baina hobe dala. Demorik ez dugu, nahi badezu beste egun baten, etorriko nintzeka berriro esplikatzeko zen nolatako krisia diran. Batez ere potere politiko-ekonomikoa praktikan euskaldunen biziraupenearen aurka daudenean. Praktika bai. Ez baita errentagarria, hala pentsatze dute tarpegira esan diate. Haien desagerpena eragotzea. Hemen, badakizue, transizio energetikorako lege bat aprobatu dutela. Hor daudela, Partido Socialista, EAJ eta EH Bildu onartuta. Horrek ez du esertarako balio. Beitu, Alemanin ja daukatela helburu bezala, eta ez dute lortuko. Baina 2030 urterako isuriak, emisioak, anhidrokarbonikoena, 160 murrizteko. Europan 155. Espainin 155. Euskal Autonomia Erkidegoan 130. Zer esan nahi du? Gu atzeratzen nahi gehala eta problema guztia lagatzeko datozten benaldi. Hori dela. Baina ez da hori bakarrik. Mantentzen nahi gehala gure kontsumoa. Zu nahi badazue ez dakit dola, baina gaur oain nago nere ilobaren etxian eta zazpikalean bizi da. Eta Bilbon. Eta erazaldi, osaba, hemen ezin dezakegu, eskatu dugula fotovoltaika jartzeko, eta udalak ez digula gatzen. Gero handako ate parkina, municipala. Eta bera nahi du kotxe elektriko bat, oain badakizu
txinoak etorriko birela, eta da munduko nenak, Eta presioa 100.000 euro. Orduan, pentsatzeko, eta orduan eskatu gutela, baitare, dakoaten parkatzeko lekua, hor baitare entxufe bat jartzeko. Esan dute udaletxean, ez da pentsaturez. Nahi badute, horiek egiteko. Bakigu, esango dizuet gehiago. Oain dela, 7 urte, Bilboko udaletxeko batzuek, zinegotzi batzuk, eskatu zidaten, mesedez, plangintza bat egiteko kotxe elektriko sartzeko. Zeren gu olako gauza egin dugula zenbalekutan. Oitareko barne badago Amsterdan ere. Baina badago baitare San Francisco eta baitare Quebecen. Eta orduan, han egin genuen, estudioa. Ez zuten erabili zertarako. Zer esan zuen alkateak? Abusu, nola du izena? Abusu. Aborto. Aborto. Bai, berkatu. Berak esan zuen, hau izkutatu, bestela Petronorrekoak enteratzen badira, hemen ja akabo. Jungo bira Madrilera. Horako mehatxo daukatela. Eta ez da ezer egin. Eta ez dokazue kotxe elektrikoa zeinek hartzen dutela. Ez dago dirurik. Baina gastatzen aigea, eta horrekin amaitzen dut, hidrogenoz. Hori bai dala iruzurra hasieran aurreratu egin dizuet bezalaz. Hidrogeno zertarako. Hidrogeno behar dugula, kimikoki, hori zemelantegietan, dago prozesua beharrezko dala hidrogeno. Oxidación, reducción. Hori, bai. Baina likagaia bezala. Hor dago problema bat. Gu daukagu, energia primarioa, esan dizuet, ez da? Fosila, bigarrena, berriztagarriak eta hirugarra nuklearra. Elektrizitatea. Orduan egiten duguna, 3 horien bidez, ziklos kombinauz, gaza, sortzen da elektrizitatea. Gero daukagula, nuklearra, berdina. Eta berriztagarria, noski. Elektrizitatea. Baina esaten dute, eta hidrogeno zergatik ez. Zue badakizu zer dan hidrogeno? Isuriz edo likidoz garraiatzeko, badakizu ze temperaturan jarri behar dugula? Minus 200, uste dut, 216 gradu. Badakizu zema kostatzen da hori? Eta ze presioz? Presioa. Gu daukagu hemen atmosfera bat. Eta ze moguz 700 atmosfera. Ez, 700 ez. 70 atmosfera. Horrek esan nahi du, ez. 700 atmosfera. Horrek esan nahi du, uretan, 7.000 kilometro. Hori ez da posible. Zeren zu daukasuna, energia berriztagarria, elektrizitatea sortzen duzu. Orduan, elektrizitatea sortzen duzu, zertarako hidrogeno bihurtzeko. Nola? Hidrolisis inversa. Gastatzen duzula, energia aldetikan, 60, depende. Baina gero hori garraiatzeko, behar duzula hori. Eta gero problema daukazu nola? Zeren gertatzen dena da hidrogenoa altzairuzko tuberiakin kimikoki nahazten dela eta hidruro de hierro sortzen da. Eta orduan poroso ateratzen dela dena. Baina ez da hori bakarrik. Gero, gastatu egin duzu gutxi gora bera 165. Energia aldetikan.
Baina gero, erabiltzeko, kotxean, etxeetan, lantegietan, behar duzula hidrogeno hori bilakatu zertaz. Zertaz, elektrizitatez. Pila de combustible. Orduan, nola hidrogeno azkenean da, foton bat, eta orduan egiten duzuna da, elektrizitate korronte elektrika sortu. Eta horregatikan hidrogenozko kotxiak daukaten motorra elektriko da. Orduan, eta hor gastatzen duzula, inbertitzeko, ez dakizu zenbat, 120-15. Orduan, gastatzen duzu hainbeste energia, azkenean, zu daukazula elektrizitate hemen, hidrogeno, berriro elektrizitate sortzeko. Hori absurdo dala. Hori, gainea frakasatzen, porrota egiten nahi da, leku guztietan. Zergatik, ez dute bezerorik. Zeinek erosiko du. Zeren, trampa dala, hori erabiltzen dala zertarako. Gaza mantentzeko. Oain, egiten nahi dana dala, nahaztu hidrogeno hori justifikatzeko, baina gazakin, hidrogeno eramango dutela 1,5–6. Erbestea da, gaza edo biometano. Besterik ez. Eta horregatik egin behar dugula da, badakizu zer den, Bartzelonatik Marsillara. Baina, eta esaten dute, hemen hidrogeno gasoduto bat behar dugula. Baina, hemen di Bartzelonara, zer dako hau batez? Eta Marsellatik beste Frantzi eta iparaldea, ez dagoate zer ez. Orduan, gastatu inbiar dala, olako hidrogenoa, olako tuberiak, olako balditza garraiatzeko likido izan behar dala eta bar, eta zergatik ez dugu argi indarra azkenian sarea badaukagula egina, Marsellara erabat eta ekoiztu hidrogeno, eta horreztu dugula gasoduto. Iruditzen zaizu hori absurdo gala, ez hori egia da. Gertatzen dena da, nola hor daude, eta hori nahi dutena da, azkenian, eta hori da Eusko Jaurlaritzak, edo behintzat onartutako Eusko Legebiltzarrean plana, dala ezer ez egitea, gero, hemendik 5 urtetara nola ezer egingo ez dugun, esatea, sentitzen dugula, aldaketa klimatiko izugarria, eskerra daukagula petrolioa. Ulertzen? Hori da. Da, iruzurra. Horregatikan, horretaz egiten dana, izan behar dala herri mailaz. Nik ez desinisten alderdi politiko eta horretaz. Gaina, zurdo bala, batek edo bestea, hauz da alderdi baten guztioa. Hau da, herria garena. Eta orduan, gai gea eta posibilitate badaudela. Ni prest nago laguntzeko, baldin badut, baina esaten dut hori eskualde bakoitzak egin behar duela. Montatu egin behar dituela energia, montatu egin behar duela ura, montatu egin behar duela elikadura, badakigu dana ezin daitekela, baina beti zuk gehiago egiten duzuela, beste baino, eta gero da gure artean elkartuko gehala. Eskerra Nafarro dakagula. Eta orduan, ni pentsatzen dut, olako igidura beharrezko bala lehen sortzen hastea. Politikoak, nik ez dut uste posible denik, betik egin beharko bala. Eta zuen daukazuen, bentsate zuen elkartea, agian mobilizatu baiteke eskualde mailaz. Leharti bai. Azkenean dala kontua, hemen dakazue ingeniero, badago biologo, fisiko, eta gaina, haizu, olako gauzetaz, azkenean ez da gauza oso zaila ulertzeko, edo zeinek ulert daiteke. Bueno, hau esain da dala dena, eta, zerbait gustatuz bazuzue, barkatu, barkatu, ez dut esan, honek, bukatzen dut,
Gero jarri dizuet, hau da, zuentzat, zer nolako joera nagusiak, dakagula edo global trends, no? Ze nolako mehatxua dauzkagun. Eta hori erantzunin behar dela. Gero, hau da sistema, gu barne sistema, baina baitare kanpokoak eragiten dutela hemen. Baitare astortzi behar dugu, barneko faktorea eta kanpoko faktorea. Bederatzi erronka eta aukera Euskal Herria resiliente bat eratzeari begira. Behatzi. Ea zemuz, behitu, klima aldaketa gogorren aurrean gure resilientzia areagotu eta ura jasan ahal izateko garaiz prestatu. Bigarrena, Euskal Herria energetikoki iraunkorra egingo duen transizioa burutu. Hirugarrena, elikadura eta oinarrizko beharren menpekotasuna murriztu edo saiestu. Euskal gizarteren kohesia sakondu. Euskal hizkuntza eta kulturaren biziaraupena ziurtatu. Arrakala digitala, arrakala bretxa. Arrakala digitala murriztu, saiestu eta datu burujabetza sustatu. Ekonomia iraunkorra eta lehiakorra bermatu. Eta iraunkortasunaz gauza bat esan behar dizuet. Nik ez dakit zergatik aldatu zen garapen iraunkorren zentzua. Oso garbi zegoela. Guk egiten duguna gure garapenan lortzeko, ez izurratzeko datosten benaldealdei, guk egiten dugunakin. Hori dala. Da solidaritate belanaldin tartean. Gizarte zahartzeari aurre egin. Eta zahartzea dala jaiotza eta eriotza. Eriotza gero eta gutxio eta hobeto bizi, baina baitare behar dugu bentsat parekatu gu geran herrialdea eta behar dugula baitare umeak. Eta arduan lortu behar dugu Suezian egin duten bezala ze eta beste resumetan nola bai batek nahi badu bikotea edo persona bakarra nahi badu seme o familia izan, laguntza guztia. Hori Suezian egin zutela, zer egin zuten? Jarri eskubide osoak, hemen egiten dena, batek umea baldin baditu, lanpostua gordetzen duten bai ala ez. Han ziurtatzen da hori, baietz. Nahi baduzu lana utzi eta kobratuz, 3 urte. Gero beste gauza. Haurdun, familia baldin baduzu, ezin daitekela kanporatu semea edo alaba 8 edo 10 urte izan arte. Orduan, horrela lortzen da eta horre frutua badaukagu. Gainea, horretaz badago problema. Batzuk nahi dutela seme alaba, baina gu daukagun sistema soziala mantentzeko dala garai hartan dauden langileak gu mantentzen gaituztela. Baina batzuk ez dute batere aportatzen. Seme alabarik ez. Zergatik kobratu behar da berdina. Orduan, gauza asko daudela diskutitzeko eta ikusteko beharrezko dela baitare berplanteatu zenba gauza etorkizunari begiraz. Eta herritarren parte hartzea eta lankidetza soziopolitiko ardatz izango duen gobernantza eredu berria bultzatu. Bueno, Euskal Herriko energi transizioaren egituratzeko printzipioak. Hau ez dute aplikatu Euskal Gobernuan. Baina hori egin behar da. Bueno, hori ikusteko dala, demorik ez dugu. Bueno, hau da nola funtzionatzen dugula. Guk egiten dugu sistema guztietan, sistema edo ekosistema, energetikoa, likaduraz, zeintzu bira faktorea, eta hau da estrategiaren ardatza. Giltzarria da garrantzitsuenak. Eta hori aztertu behar da, jakiteko zeintzu dira. Batzu dira, oztopoak, ez dago gu lurren bankoa egiten ez badugu alperrik. Hori egin behar dugula. Eta hortaz badaukagu posibilitate handiak. Konstituzio guztietan agertzen da esaldi edo artikulu batzuk esaten dutela.
en nombre del interés general, se podrá pi. Hoi da. Hori egin behar dela. Munduan daudela bi motako personak bizitzeko. Errentadunak, los que viven de las rentas de capital, eta lanen errentas bizitzeko behar dugunok, gehienak. Beti, Aristotelesek esaten zuen bezalaxe, nolabait berak esaten zuen daudela bi ekonomi mota. Bata da ekonomia, el gobierno de la casa, grekos. Baina dala, gu erosten duguna, ekoizten duguna, beste batek erosten duela, ordaintzen duela, eta ez da gizar. Hori da ekonomia. Eta bestea zen krematistika. Krematistika dala, hain zuzen, dirun bidez, dirua egiten duna. Finantzak. Eta horiek esaten zuen, ez da pentsaturez. Horregatik, ekonomia ez da gaur daukaguna. Hori da krematistika. Eta krematistika da usura. Eta hori da gaur egun daukagun eredua dala gutizia, avarizia dela gure ekonomiaren motorra. Zoritzarrez egia dela. Hor nola funtzionatzen. Demorik ez dugula, faktorea baitare guz alkatzen dugula eta ikusteko zen olako garrantzian duen, hori da estrategia ardatza. Eta min dala, ni planteatzen detena Euskal Herrian, ez ni, batzuk hartu dugu hortaz lana, eta egin dugula. Euskal Herria 2030 urtean itunaren paktoa egituratzeko 24 printzipioak. Zenbat aldiz guk esaten dugunean zer egin behar dugun, eztabaidatzen dugula. Hau da, printzipioz vertebradores. Hemen batek esan behar du, ni ez nago ados horrekin. Baina gertatzen dena da, horrekin dena ados daudela. Orduan gu saiatu behar dugula aplikatzeko. Lehendabizi, har ezazu gutizia gaixotasun larri gisa. Gutizia dala gaixotasuna. Beitu, batek baldin badu adikto al alkohol, alkoholiko. Jokua, baitare, sexo, droga, eta dirua zergatik ez. Gaixo dire. Daukate hainbesti, 1.000 milioi, 2 milioi, eta ez da irazetzen. Ez da nahikoa. Eta horiek agintzen dutela, gaixoa direnak. Kontuan hartu klima aldaketa eragiten duten ekintza, inoiz preskribatzen ez diren gizateriaren aurkako krimen gisa. Ja hasi dirala, eta denboraren poderioz ikusiko dugu, zenbat, esaten du genozidio, hauze bai dala. Zera 1 milioia dira. Eta hemen ez da esaten. Baina baldakizue zenbat jende berop uinetan hiltzen da. Gazan zenbat izan dira? 25, 35. Iruro gai. Eta ez da kontatzen hori. Baina hor daude, zeintzu bira errudunak? Gobernuak eta petrolioak. Eta orduan badokagula. Eta gaina olako kalte ez da preskribitzen. Orduan, badaude zenbat erresumetan, jain nolabait irabazten adiela, eta zenbat epaileak prest daudela, ikusten duzuen bezala gauza asko dagoela. Hemen dala, 24, ikusiko duzue, pena merezi duela, zuek horretaz sakondu, eta aztertu, eta ber zerbait egiten duzue. Behar balbin banazue, gustora etorriko naz. Ni aste burukaeran beti hemen izaten ez. Bale? Bueno.
eskerrik asko Juanjo, omak isue betiko latxeik, galderak, ez da mikrofonu prest dan, bai, bueno, ez dela, omak isue mikrofonu ordatzen da, larak repartiko erau, galderaik, que raro, ez da, baina behin, neuloko galderi. Zazu, askotan berriztagarriak, energia berriztagarriak, energia nuklearra, energia nuklearra, Ez dugu behar. ez? Ez. Bota. Termonuklearra benitxe izango eguna? Termonuklearra? Fizinoi ez fuzinoi. Ez dugu behar. Ez. Nahiko berriztagarriakin egiten duguna. Ia zehaz lortu dugu elektrizitatea. Bueno, hortarako gure plakintzetan agertzen da, nola egiten duzu eta nola zeman herritan. Eguneko lau eta magusta kombustibile fosilak gastatzen dugu erazazko. Orduan, nuklearra ez dugu behar. Zehaz lortu dira. Nuklearra ez dugu behar. Termonuklearra esan. Osea, negozio badala, oso garestia dala, da energia garestiena eta gaina beste gauza. Horrek bai dala oligopolio, zeren dala intensiboen kapital. Orduan, hori da atzera begiratzea. Guk behar dugula aurrian, eta daukagu gaur egun, gero eta merkeago dauzkagun energi berriztagarriak. Edozonen, ja lortu dugula, badakizue bultzatu egin dugula, baina borroka latza badago, egiteko posibilitatea energi berriztagarria norberak bere herrian, bere etxian eraikitzeko. Orain arte holako problema, zeren bazegoen copyright. Ja ez. Eta arruan hori edozein herritan egin daitekela holako sistema ekoizten. Baina energia nuklearra ez da behar. Hori Alemanian holako eztabaida izan dela, eta azkenean garbi izaten dutela, zertarako. Gaina oso garestia dela. Zeren hemen trampa egiten dirala. Militarren gastuak ordaintzen dute erdila, karo. Baina gaur egun ezin daiteke hori egin. Horregatik estatu batuetan ez dute eraikitzen. Bai, baina Frantzik barrota mazei zentral nuklear. Baina Frantzien egin zuen eta holako herentzia dauka. Gu ez da gurea. Ez da gurea. Eta gaina beste gauza, gaur arriskun dagola, zeren daukagu energi berriztagarriak. Eta zenbat egunetan, bai eolikokin eta bai eguzkiar energiakin, hainbeste ekoizten dugun, energi nuklearra, reaktorea itzi behar dugula. Zeren lehen konsumoa da ezer kostatzen ez zaiguna. Eta arduan gaur egun ezin daitekela, bestela arriskoan jartzen dugu zentral nuklearrak. Arduan, erabakita ne ustez ondo. Beste gauza da ustelkeria. Hori, hainbeste daukazu, zuk esan baietz. Berdina gertatzen da hidroletikoakin. Iberdrolak ez du presarik. Hori da konzesio bat. Eta bera hartzen du, eta hori interesatzen zaio, eta gaina trampak egiten ditu eta presioa altzatzeko. Baina lata guztiz ere, hori ez da Iberdrolena, hori da publikoa. Ura eta presa publiko dira. Enpresa elektrikoak bakar-bakarri dagoate konzesioak. Zergatik ematen diete hori erai. Bueno, beste galderek espara. Honea, amatxuko, eskerrik asko Juanko etortearren. Bai.